Elurra zukan desiniziazio novela bat izan zen. Gaur egun takit dekonstruzio edo deitu ez personalitatearen dekonstruzio bat aztertzen zen. Eta hemen ez iniziazio eta ez dekonstrukzio. Nik uste jarrera etikoi buruzko begirada pesimista bat agertu nahi dela, baina humorearen bidez. Orduan, badago, nik uste ikuspegia bat munduan pesimista da, baina gero trataera trafiko komikoa da, oso literaturaren historian oso ezaguna den trataera mota batez. Badu antzezpenaren arrastorik eta badira antzerki joko txiki batzuk tartean, 3 piezatxo. Badu film beltzen arrastoak. Esan du Iñakik personaia bat bi nortasunekin jokatzen duen personaia alegila da. Tipo bat aduan agentziatan, Irunen dago jokatua novela, eta aduan agentziatan lan egiten duena, baina ondoan dauka beste bulegotxo bat, eta armario batetik pasatzen da area, oso mozorotzen ikasia du, eta detektibe bihurtzen da, eta gona kontuak aztertzen ditu. Eta berbiziko harrakasta dut, aduan agentziat desastre bat da, dirua galtzen du, baina bestean ikeragarri irabazten du, detektibe gisa ez. Hori da, oinarrizko planteamentua, personaia erentzea. Sartzen da, aduan agentzietako tipo hori da, tipo bat, grisa eta harremana ditu sindikalistekin, Irungo sindikalistekin, eta gero ezkerra bertzaleko jente batekin bere bikotekidearen bidez, baita ere badaude harreman batzuk erabat definitu gabeak diren, oso tipo indefinitua da, grisa. Eta nortasuna aldatzen duenean berriz beste zera pasatzen da, eta azkenean bere arrakasta horretan, zutetsu bihurtzen hasten da, eta hori poliziak, nortasun faltsuarekin dabil, eta poliziak txantaje egiten dio, eta erabili egiten du etaren kontrako borrokan. Orduan hor sortzen den trama guztia, bi zehabietan egiten ez, bi eskizofrenia horretan ez.